Cuba Información. El relator especial sobre pobreza extrema de la ONU... UNO... Philip Alstonek, erabateko pobreziaren nazio batuetako erakundeko kontalari bereziak, giza eskubideen batzordean orkestu zuen Ameriketako estatu batuei buruzko txostena. Horren arabera, berrogei milioi txiro daude munduko herrialderik aberatzenean, eta horietako amazortziko ma milioi erabateko pobrezian bizi dira. Bosko mairu milioi irugarren munduko herrialde bateko berezko muturreko pobrezian bizi dira esan zuen Alstonek. Bosteun eta berrogei tamai mila pertsonak alean bizi dira, etzerik gabe. Atik, estatu batuetako pertsona aberatzenen euneko batek, nazio maiako diru euneko hogei bereganatu zuten bi mila tamazazpian mila beratzeron aldiz, euneko amarrekoa izan zen. Bada, estatu batuetan dago zalantzarik gabe mundu garatuko berdintasunezik eta pobrezia mailarik handiena mundu garatua osatzen duten herrialdeen artean, estatu batuetan dago aur hilkortasun tasari kandiena, gogora ezagun kubakoa txikiagoa dela, eta txostenak adirazitako jarraiki, egun txinan jaiotako aur batek, estatu batuetan jaiotako batek baino bizi itzaropen luzeagoa eta osasungarriagoa du. Oro bat, bitzia da ondokoa irakurri alizatea Donald Trumpen kabineteak azken urtean sustatutako politiken gainean. Txiroenek, oinarrizko babesak galditzaten propio diseinatuta daudela dirudite. Langabeak zigortzeko eta osasun zerbitzu oinarrizkoenak irabazi beharreko privilegio bihurtzeko herritarren eskubidea izan beharrean. Ondorioa latza da oso, borondate politikoa izanez gero, estatu batuek erabateko pobrezia desagerrarazi lezakete, herrialde aberatza baita. Egiten ez badu, botere dunek alase erabaki dutelako da. Alakoa da giza eskubideen errealitatea, demokraziaren izenean, Kuba eta Venezuela zigortzen, itotzen eta blokeatzen dituen erregimenean. Bitartean, edabidek txaloak jotzen dituzte, edo besterik gabe, beste albo batera begiratzen dute.